Bueno, dakizuenez, larunbata honetan, maiatzaren 30ean, Zaireetatik aurrera, Romoko Santa Eugenia plazan eta Algortako geltoki plazan, kirol askotako eta aizialdiako jarduerak egingo dira, Atletikulek eta Bartzelonak taldea jokatuko duten erre kopako finalen aurreko orduak alaitzeko. Bi plazetan ere, pantalla erraldoiak ipiniko dira, 9:30 hasiko den norgehiagokoa zuzenean ikusi ahal izateko. Getxo Athletic Egaz programazio bereziaren barruko ekintzak dira, hain zuzen, eta egitara hori Getxo aktibatu jarduera egutegian sartuta dago. Getxoko udalak eta herriko merkataritzak, ostalaritzak, profesionalak, kirol talde eta kultur elkarteek ardatz komertzialak dinamizatzeko antolatutako programan. Bi guneetan, udalak 500 lepo zapi zurigorri banatuko ditu finalaren oroigarri gisa.